Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, selektibitatearen integralaren blokea birpasatuko dugu. Bloke honetan, bi aukera daudenez, bi ariketa daudenez, beti agertzen da. Eredu batean, ariketa bat azaleraren kalkulua eta bestea zatika edo arrazionalaren integralak. Bi eredu horiek eginda dauzkagu kanalean. Hemen eskegiko dituzue bideoak. Gaur, errepikatuko dugu azaleraren ariketa bat, azken azterketako, hau da, 2024 esoiko deialdian, B4 ariketa egingo dugu. Hemen duzuen untxatua. Ariketa honetan, hiru funtzio horiek lehenengo kuadrantean eraikitzen duten esparruaren azalera kalkulatu behar dugu. Zergatik aukeratu dugu aurten azalera hau egitea? Orain, azken urteotan, esparruaren azalera kalkulatzeko ez da bi funtzioen artekoa, baizik eta hiru daude, eta goian edo behean doan funtzioak aldatzen dira. Eta orduan, kontu zibil joan behar gara, bi integrala edo gehiago egiteko. Orain azalduko dugu. Lehenengo eta behin, irudikatuko dugu. Ebaki puntua kalkulatuko ditugu. Lehenengo eta behin, lehenengo bi funtzioen artean. Arteko ebaki puntua kalkulatuko dugu. Adibidez, hiru biderkatuz, isa berbi, hiru isa berbi, gehi sei isa, eta orduan hau izango da, bi isa berbi, gehi sei isa, berdin 0, isa faktor komun, incluso bi isa faktor komun, eta geratzen da, hemen hiru, eta orduan geratzen dira. Isa 0 eta isa minus hiru. Puntua izango da, 0,0 baki puntua, sartu alduzu edo lehenengoan edo bigarrenean, eta minus hirurekin, izango da, bederatzi zati hiru, edo hemen ere, minus hiru, hiru. Bi ebaki puntu hori dauzkagu. Orain, egingo dugu lehenengoa, hirugarrenarekin. Hau argi dago, errokarratu bederatzi, orduan, hiru eta minus hiru. Minus hirurekin puntua hori errepikatzen da, minus hiru hiru dela, eta hemen, hirurekin, ere hiru izango da, logikaki hemen hiru izan behar delai. Eta amaitzeko kalkulatu behar dugu hauek biak. Orduan, isa berbi gehi bi isa berdin hiru. Hemen geratuko da bigarren mailako ekuazioa, isa berbi gehi bi isa ken hiru, eta geratzen dira alde batetik bat, eta beste aldetik berriro hiru. Orduan, ez, minus hiru, parkatu. Orduan, puntu hau berria da, bat, hiru, izan behar dela hiru, eta hau ere errepikatzen da minus hiru, hiru. Ebaki puntu hauekin, eta nahi baduzue parabolaren erpina, hemen 0,0 dela, eta hemen erpina izango da minus bat, minus b zati bia edo deribatua egiten. Minus bat, eta kalkulatzen badugu minus bita, minus bat. Listo. Orain irudikatuko ditugu. Puntu horiek jarri. Zuzena hau horizontala dela. Iberdin hiru, zuzena egingo dugu. Beste alde batetik dauzkagu, hiru. Bat, hiru. 0,0, minus hiru, hiru, eta gero parabolaren erpina, minus bat. Orduan, zuzena daukagu. Parabola hau egiteko, erpina izango da hau, eta pasatzen da minus hiru, hirutik, eta beste alde batetik, hiru hirutik. Hau izango da.
Bai, hau izango da lehenengoa. Bigarrena irudikatzeko puntu hau eta erpin honekin. Bai? Eta pasatzen da ere 0-0tik ebaki puntua delako bestearekin. 0-0 nahi baduzu simetriagatik hemendik pasatzen da ere, eta gero hortik. Bale, lehenengo kuadrantean ze esparrua agertu da? Ba, argi dago, esparru hau agertu dela. Baina ze gertatzen da? Batean aldatzen da goiko funtzioa. Orduan, alde batetik, bat arte, 0tik batera daukagu esparru hau, eta beste aldetik, batetik 3ra esparru hau. Eta bi esparru desberdin, funtzioak desberdinak direlako, bai, kalkulatu behar ditugu azalerarekin, integralarekin. Bai, orduan, kalkulatu behar dugu gorria, 0tik batera, goikoa da, isa berbi gehi bi isa, funtzio hau. Bai? Isa berbi gehi bi isa. Minus behekoa. Behekoa da isa berbi zati iru. Ba, integral hau egitean, edo egiteari ezker, lortuko dugu zati gorria, azalera hori. Laranja kalkulatzeko egin behar duguna da, batetik 3ra, orain goian dago 3, zuzen horizontala, eta behan lehenengo parabola. Bai? Eta orain, planteamendua eginda, garatuko dugu integral hauek eta kalkulatuko ditugu. Orduan, hemen igual egiteko kalkulatuko dugu isa berbiken eren bat bi isa berbi eren. Honen integrala kalkula dezakegu. Bai? Orduan, integral hori da isa beriru zati iru. Orduan, bi isa beriru zati bederatzi. Eta bi isa da isa berbiren derivatua. Orduan, isa berbi. Non-nik nora, 0tik batera. Barroren legea dio, hau zartzen dela, minus hau zartzen dela. 0 izan da, ez da beharrezkoa. Orduan, bat beriru bat, bi bederatzi, gehi, bat berbi bat. Hau da, 11 zati bederatzi. Unitate karratu, azalera hori. Gorria. Orain laranja kalkulatuko dugu. Integral hau egiteko, 3ren integrala 3 isa, 3 isaren derivatua 3 delako, eta hemen minus, hemen parekoa egin dugu, isa beriru zati 3, baina 3 dagoenez bederatzi. Eta hau, 3tik batera. Berriro, barroren legea, 3 sartu bederatzi, ken 3 sartu, 3 beriru 27 zati bederatzi, 3, eta orain minus, orain bai, bat sartuko dugu, eta izango 0, bai, minus 3, eta minus bederatziren bat. Orduan, hau garatzen badugu, izango da, bederatzi minus 3, bai, 3. Eta 3 izango da, 27 zati bederatzi, eta gero minus, plus bat. Orduan, 28 bederatziren. Unitate karratu. Bai? Eta orain, azalera guztia egin behar dugu. Hau da, 11 bederatziren, gehi 28 bederatziren. Hau da, 29 bederatziren. Simplifikatuta, 13ren unitate karratua. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta blogorrian jarraitu jakindun.